periodiko bat, ongi egindako periodiko bat, gaizki egindako mundu batean. Periodikoa da mundua ordenatzeko dispositibo bat, eta berriak mundua nola ordenatzen duen, uste dut guretzat oso egokia den manera bat dela. Ba, uste dut dela berria dela oso pegamentu ona, euskeraz aritzen garen kulturgile ontzako, eskaintzen digula errespetu bat eta entzuteko gaitasun bat beste leku batzutan oso zail topatzen duguna. Ba, berria lagun egiteko, soldata hobeak lortzeko eta hobeki lan egiteko. Ezakite katzetari moduan, ba. Berria da leku bat, eskaintzen dizuna arnasa lan egiteko epe motzera, ertainera eta luzera. Eta hori kazetari batentzako dela ore handi bat eta lan egiteko modu oso interesgarri bat. Berria, zuk badakizulako.